Kaixo neska-mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur kirol berezi bati buruz hitz egingo dugu eta hemen Euskal Herrian eta Europan oso ezezaguna dena. Munduko milioika pertsonek ikusten dute. Badakizu zein kirolari buruz hitz egiten ari garen? Bai, gaur kriket kirolari buruz hitz egingo dugu. Noizbait entzun duzu kriket hitza? Badakizu nola jolasten den? Beisbolaren antzekoa dela uste duzu? Kirol ezezagun hau ikusiko dugu. Kriket partida batek ezaugarri hauek ditu. Futbolean bezala bi talde daude eta talde bakoitzak 11 jokalari. Talde batek pilota jaurtitzen du, hau da bowling, eta beste taldeak pilota hori kolpatzen du, hori da batting. Beste ezaugarria da zelaia eta wicketak. Jokalekua borobila da, eta erdian bi wicket daude, 3 egurrezko zutoin. Eta zein da helburua? Pilota kolpatu alik eta lasterketa alik eta run gehiago egitea. Baloia zelai guztian zabalduta. Eta hemen dago kriketaren magia, bere iraupena. Partida bat egun batekoa izan daiteke ala 5 egunekoa. Munduan zehar milioika pertsonek ikusten dute kriket partidak. Batez ere Pakistanen, Indian, herrialde horietan kriketa ez da soilik kirol bat, baizik eta tradizioa, kultura, konparazioak egitearren hemen futbola kirolen erregea bada, bertan Indian eta Pakistanen kriketa kirolen erregea da. Eta kirol honi buruz hitz egiten badugu, aipatu behar dugu Sachin Tendulkar. Kirol honetan lasterketa gehien lortu dituen jokalaria da. Eta orain galdetzen dizut, zuk kriketa ezagutzen zenuen? Probatu nahiko zenuke? Ala inoiz partidurik ikusi alduzu. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.